orain dela 40 urte bezala, presoen eskubideak sistematikoki urratzen diren honetan, barruan daudenen eskubideak aldarrikatzera gatoz. Agertoki berri honetan, preso eta ieslari guztien etxeratzea ahalbidetuko duen prozesu bat eskatzera gatoz. Era berean, amnistiaren aldeko asteura gogora ekarriz, amnistiaren alde guztia eman zuten haiek eta erbestean, atxiloketan edo espetxe politikaren ondorioz hildako senide zein presoen gogorazi nahi ditugu. Gure eskualdean, 15 dira egoera horretan zendutakoak. Horretarako, Tolosaldeko Ezker Abertzaleak kalera dinamikaren baitan hainbait ekitaldi antolatu ditu. Maiatzak 11, Tolosan, arratsaldeko 7etan Amarautz auzoan. Maiatzak 12, Tolosa Ibarra, 7etan Zumardia Handian Tolosan bertan ere. Bestalde, euskal preso politikoak urrundu zituztela 30 urte betetzen diren honetan, kartzeletara martxa antolatu dugu. Maiatzaren 20an autobusez martxa Euskal Herritik Espainiako eta Frantziako 6 kartzeletara. Kurtiz, Fleiri, Picasen, Puerto, Rona eta Saint-Maur. Tolosaldeari 2 espetxetara joatea egokitu zaigu. Puerto Andaluzian eta Kurtiz Galizian. Puertoko espetxean Aitor Aigrebarrena Lizartzarra eta Manes Castro Bilabonatarra aurkitzen dira. Eta Kurtizeko espetxean berriz Emilio Salaberria Bilabonatarra. Puertoko autobusa ostirala maiatzak 19 gaueko 10etan abiatuko da Usabalgo kiroldegitik. Kurtizeko autobusa maiatzak 20 larunbata goizeko 3etan, hau ere Usabalgo kiroldegitik. Izena emateko zerrendak ohiko tokietan daude. Agertoki berri honetan presoen berehalako konponbidea behar du. Preso guztiak Euskal Herrira ekarri behar ditugu. Preso guztiak etxera ekarri behar ditugu.